Kaixo, Igo naiz, erraniko monitorea eta ingo ditugu ariketa batzuk hirugarren adintzako. Bai, etzan da buruz gora. Orduan, ariketekin ese horretikan ingo dugu beroketa txiki bat, bai? Juteko gorputza talde desberdinak berotzen. Orduan, jarriko gara zutik, hankak pizkatolestuta, bizkarrak zuzenekin, eta hasiko gara betikan, oinekin, bai? Orduan, hasiko gara eskubiarekin, eskubiko oin punta apoiatuta lurrean bakarrik eta biribilak egiten. Barroka, kanporaka, hasi nahi zuten aldera, baina 10 aldiz errepikatu. Aztenera 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 eta 10. Hanka berdinekin, best aldera. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 errepikatuko gu beste hankarekin, bai? Oin punta apoiatuta, taloia airean, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oso ondo, beste aldera, 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9 eta 10, bale? Hurrengoan, belaunekin flexionatuta eta luzatzen jungo gara, bai? Flexionatzen eta luzatzen, orduan. Makurtu pixka burua, eta ipurde pixka kanporaka, hasieranka flexionatuta, eta aztenera lehenagoak luzatzen. 1, 2, 3, akoitazun erritmoan. 4, 5, 6, 7, 8, 9, eta azkenekoa. Bale, bukatzerakoan, irikiko ditugu pixka gehiago hankak, eskua garrian, eta jungora, biribiak egiten garriakin, bai? Adibidez, ezkerrera 1, 2, 3, hanka pixka tolestuta, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, gauza bera bestaldera. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, eta bukatzerakoan, urtegera, hankak pixka atizten, hasieran ganek bezala, oinak herrian parean. Urroman sorbalekin biribia, biak batera, bai? Ezen gara, atzeraka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 eta 10. Bestalera, haien kostatuko zaizu gehiago, 2. Baina ohitura balen bakazute egunero mugitzea sorbalak aurrera eta atzeraka ere, errexago egun zaizue. 6, 8, berakatu, 9, 10, bale? Sorbala lezitzen gora, bizkua goraka, zapaira horbiltzen, guten gara besoa luzatzen, eta 10 segundo kontatzen. 1, 2, 3 eskuekin zapaia ikutu nahi bagenu bezala. 6, 7, 8, 9, 10, bale. Poliki jaitsi aurretikan, jula setzen bizkua besoak, eta azten gara lepoa burua mugitzen, bai? Baiezkoa esango bagenu bezala. Goraka eta beraka, 1, 2, 3, 4, maretzen maren mazate, gelditu eta atxen hartu. Jarretuko zenukete urrengoarekin. 7, 8, 9 eta 10. Hala, urrengo alditan ez ezkoa esango bagenu bezala. Alde batera, ezkerra eta eskubi. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 eta 10. Bale, buru ardientakagunean, azten gara belarri bat urbiltzen alde bereko sorbalera, bai? Poliki, 1, 2, 3, mantenduak apizka flexionatuta,
lumbarretan minik ez edukitzeko, bizkarra zuzen, 9, 10, bale. Hurrengoan, gauza bera, baina, jungora ere, esku bat, hurbiltzerakoan belarria sorbalera, alde bereko eskua hurbiltzen belaunera, bai? Bizkarra pixka flexionatzen eta luzatzen. 2, 3, 4, 5, 6, jabetu kontatzen, 7, 8, 9, amazketa gelota sakona, bai? Hale, 10. Eta gugora azkenik bizkarra aurreak eta atzeraka mugitzen, bai? Flexionatzen eta luzatzen. 1, makurtu burua eta ipurdia kanporaka. Altxa burua, ondoren, poliki, 9, jarriaren mugitu aurre atzera, aurreak eramatean burua, flexionatzen den pixkatankak ere, atzeraka o goraka berriz luzatzen. 9, eta 10. Bale, orduan, hasiko gara, poliki, etzan da buruz gora, jungo gara makurtzen burua beribiltzen bizkarra, eskuak hurbiltzen, lurrera, hanka pixka flexionatzen, geroz eta gehiago, apoiatu lurrean, eskuak, eta guten gara hankak luzatzen, flexionatzen, markatu, apoiatzen bizkarra burua, lurrean, eskuak ere. Orduan, hasiko gara, eskuekin, hartu arnaz lasai, eta hasiko gara, arnaz botatzen eskua eta atzerak eramaten, hurbiltzen lurrera, arnaz hartzen aurrera. Beste eskuekin berdina. Txandak atzen jarretzen dugu, jungo atzen 10 aldiz. Bakoitzak duzute zuen muga, bai? Orduan, ezin bat, honaino irista bali mazate, puntu horta baino, eta gero, aldatu norabidez. Ez dela, hurbildu, hurbiltzeko aukera balen magazute gehiago, lurrera, hurbildu lasai. Erritmo berdinen hori bai, azkeneko bilak, eta erotzuko ditugu eskuak lurrean. Egu gauza bera txandakatzen hankekin, bai? Horko gara hurbiltzen belaun bat bularrera, eta oina lurrera. Beste aldera berdina. Oina lurretik anpixka altxatzerekin nahikoa. Gute azkeneko biak errepikatzen. Eta aurrengoan, jungo gara, aurreko bi ariketak elkartzen, baina mugituko ditugu kontrako esku bat eta kontrako hanka. Bai, orduan, hasiko ebiz ezkarreko eskua eta eskuineko hanka. Orduan, hasieran dut eukitzen bazute, lehenengo mugitu eskua adibidez, atzeraka eta zalantzan bat ukiz gero, emango dugu denbora, gero kontrako hanka mugitzeko, bai. Gero, poliki, itzultzen goaz hasierako gorara, eskua eta kontrako oina lurrean apoiatuta. Poliki zuen erritmoan, 10 errepikapen, oina arte bezala. Zakao presik, goratu mugitu etxean. Edozen momentutan. Azkeneko bilak, 9, eta 10. Bale, lasaitu eskuak hankak mugitu batez, eta jungo gara zubia. Ukiko ditugu oinak eskuak eta buru askakolak lurrean. Hartu arras lasai, arrasa botatzean jungo gara pelbisa mugitzen. Hemen, bizkarrean dakagun, lumbarrean dakagun txunea, jungo gara tapatzen hortako, eramango gu beraka bizkarra. Lurrera pegatuta. Eta gero, jungo gara gerria eta bizkarrarek pixkanaka altxatzen. Aldugun arte, horbien hartu arnaz lasai,
eta arnasa botatzen beraka, joten gara poliki bizkarra apoiatzen lurrean, horno guztiak banamanan, eta azken igarriak, bizkarra ostateko ondo apoiatuta lurrean hartzen dugu arnasa lasai, 5 aldiz errepikatuko, bai? Hasiko gara, bigarrenekin, zuen herrima poliki, bigarren txandan, alba dazute, gora eman gerria, bestela, lehenko altura berdinean. Mugimenduan askatzen ahotikan, eta kagunean, gerria airean, gelirikan edo bizkarra oso ondo apoiatuta lurrean hartzen dugu arnasa lasai. Bezari ezkerkoa, zuen herrima lasai dago presikan, vale, zubia eginta gero, juten gera, hanka bat luzatzen, bai? Luzatzen eta gero jasotzen, flexionatzen dugu bitartean. Haiz ezkerrakin esiko gara, arnasa botatzen jungo gara luzatzen, eta gero flexionatzen, txandakatzen, 10 aldiz, bai? Olastu pixkat ere, oinerkin, ezin duguna gehiago luzatu, taloi erakusten. Flexionatzen goazen hasi baino lehenago, punta erakusten. Oiner horrekin, aurreko parete ikutu nahi bagenu bezala, edo lehioa. Utenera pixkaneka bukatzen, poliki, kontatzen, azkeneko biak, eta hamar. Vale. Orduan, urrenaldian jugu gara berriro flexionatzen hanka, baina oina lurrera jaitsi baino lehenago, jugu gara oin hori hurbiltzen zapaira. Hartu arnasa lasai eta botatzen hurbildu belana bularrera, arnasa hartzen berriz, luzatu pixka tanka, gorek eraman ez oina, arnasa botatzen flexionatu eta oina bera, bai, lau pausutan. Beste hankarrekin berdina. Eta juten gara pixkanat, luzatzen ere, izterren atzeko aldea. Lehenengo pasuan, oina, igotzen zuten belonen paraino, eta gero, hurbildu, alik eta gehien, zapaira. Barba zute eskuak izterrantzan kolokatu, kolokatu lasai. Tentsio pixka nabaritzekin nahiko, bi gehiago. Azkenekoa. Vale, ungo gara, pasako gara bain bolitara. Ungo gara hurbiltzen belon bat bularrera esku batekin entxita, eta ondo ere besteakin gauza bera. Vale, mantenduko gara 10 segunduz. Apoiatu bizkarro oso lurrean, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, eta vale, guten gara hanka, ezkerreko hanka luzatzen, eskubikoa mantendu flexionatuta. Ezkerreko besua atzera eraman, eta gora gorputz osoa ezkerra eramaten, bai? Orduan, eskubiko eskua ezkerra eraman, eskubiko belauna ere lurrera, ezkerraldera. Vale, gabe alboz, eta bain jarriko pasako gara, etzanda buruz bera. Orduan, eskubiko eskua pasa gora, jartzen gara etzanda buruz bera, poliki, hanka flexionatuta pixka bat, eta eskuma puten gara kolokatzen zorbalen parea. Jungo gara altxatzen, vale? Poliki. Zururra, jungo gara urruntzen lurretikan, altxatzen burua bularra, flexionatzen hankak, bai? Pixkanaka. Barbazute aurki baten laguntza, aurkiko zenukete ondoan aurki bat, eta apoiatuko zineten, apoiatzen eskuak aurkiaren gainean. Larego bat eta gero bestea. Bestela aurkire gabe, juten gara adibidez, hanka bat flexionatzen, oina aurrera eramata,
Pungo gora debereko eskua apoiatzen belaunen gainean, burua altxatzen, luzatzen bizkarra, beste eskua urruntzen lurretikan, eta beste eskuare apoiatuta kontrako belaunen gainean. Guten gara altxatzen, vale, pixkanaka, eta horrekin nahikoa. Gogatu, jarraitu etxean mugitzen, bai?